Ama izan zen karlista militante, karlista gogoga. Eta zuk gero politikoki hartu zenuen bidea, nola hartu zuen amak? Ama izan zen HB-ko botantea. Eta nik esaten baino, ama nola botatzen dezu HB-ri bat? Zemia zehalako. Audientzia nazionalera joaten zinen bakoitzea behintzat, egundokoak entzun behar esaten zenituen, ezta? Claro, askotan, baina hori, bueno. Asesino de herri batasuna, ideeta, declarado, ha amenazado a toda la sociedad española. ¡Sociedad española, levantaros! Ese señor que está ahí lo ha hecho. Bueno, tranquilo. Eta dakizu, posible da egun batian ez entzutia bakarrik zarata, entzutiak beste gauzak. Alkalako albisteak iritsi zizkizunean, nola reakzionatu zenuen? Nire espari deitzen, etortzeko ni Madrira nijoela. Eta gainera esaten, bueno, hemen bukatu da. Ginen afaltzea igual amarterdietan, edo. Ez zegoen guk eta beste mai bat, o pare bat. De repente, etortzen da, eta jartzen da zure aurrian horrela, olako distantzia batekin, eta hasten da tiruak botatzen, neri. Hor pentsatu zenuen basoa zela? Bai. Zeuk utzi baino gehiago, utziarazi egin zizuten? Gabe. Nire planteamentuak eta alderdiku bat, hasi ziren distantziatzen. Beraiek etorri ziren esatea, ni geldituko nintzen etxian. Ezkerra Abertzalea momentu honetan eta jarraitzen badu bide honetan, ni uste dakat posibilitatea behintzat gutxienez, goruntz joateko. Etak behin betiko zuetena iragarri zuenean, zer sentitu zen? Ni posa eta pasan ordua.